Gaueko 12:48 pronostikoak hautsi Zabala eta Zabaleta dira. Maila nagusiko Andre Mari Zuria torneoko txapeldunak. 18:11 amaitu da norgehiagoka Gasteizko hogeta pilotalekuan. Azaltzen hasi aurretik, gogoratuko dugu batetik Zabala eta Zabaletak irabazi egin zietela Altuna eta Rezustari asteazkenean, eta asteartean berriz Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak Laso eta Albisu menderatu zituzten bi norgehiagokak Gasteizko hogeta pilotalekuan jokatu ziren. Pilota horrela da, kirola horrela da, lesioak kirolaren parte dira, pilotaren parte dira, eta gaurkoan Jon Mari Ezkurrenari beste behin ere binakako txapelketan gertatu baitzitzaion kaioa ireki zaio, eta ondorioz aipatu dugu moduan 18:11 horretan partida utzi behar izan du. Egia esan zorigaitzeko berria da, sekulako jokoan baitzegoen Berriozarko atzelaria, irabaztaile, partida asko irabazten, nagusitzen erakustaldiak ematen, baina gaur berriro ere kaioa ireki zaio Gasteizko hogeta pilotalekuan, eta horren ondorioz ikusiko dugu ea zenbat denbora egon beharko ote duen geldik Berriozarko atzelariak. Berez, gaur jokatzekoa zen Bastidan, Masterseko partida Aitor Elordirekin batera, baina jada Baiko enpresak ere jakinarazi du bere karteldegian Unai Landak jokatuko duela bere lekuan, logikoki Jon Mari Ezkurrenak aste batzuk ikusiko dugu, behar bada hilabete batzuk, hori lesioaren garapenaren arabera izango da, beharko baititu berreskuratzeko. Zorigaiztoko berria, egia esan, gaur jakin dugun hau, edo ikusi duguna behintzat, partida hasiera berdindua izan da, bi atzelariak asko ematen, behar bada Mari Ezkurrena puntu bat gehiago, baina Zabaleta ere ongi eusten, bi aurrelariak altzuten moduan sartzen, Zabalak nik esango nuke eraginkorrago jokatu duela, eta horregatik heldu dira 12:08 lehen etenaldira, Zabalak eraginkorrago jokatu duelako, aurrean harrapatzen zituen pilotak eta aurrean Larrazabal defentsara behartzen zituenak hobeto jokatu ditu, eta alde horretatik beste Zabala bat ikusi dugu, ez? Aurrekoan ez zion hasiera ona eman, gero bai partida serioa eta ona jokatu zuen, ezinbestean ongi jokatu behar dago Altuna Rezusta bezalako bikote bat irabazteko, ongi jokatu zuen, baina ikusten genuen tantotik tantora arnasa errekuperatzeko ere arazoak zituela. Gaur oso bestelako Zabala bat ikusi dugu, berak ere aurretikan ETBko Diego Álvarez de Arkaia kazetariari erantzun dizkion galderetan ere esan du, gaur hobeto jaikia zela eta ongi sentitzen zela, eta alde horretatik Zabala eraginkorrago aritu da. Larrazabal, bolearekin ezin min eginez, ezker gantxoarekin ere gutxi arriskatuz, eta apur bat Mari Ezkurrenari galoiak uzten, ez, esango dugu. Eta hor 12:08 ekarri dute partida 12:11, baina hor txamitu da partida. 12:11 horretan amaitu egin da norgehiagoka, Jon Mari Ezkurrenari kaioa ireki zaio, epaileari medikuari deitzeko eskatu dio, Inigo Simon atera da. Mari Ezkurrenak esan duena ez da entzun telebista bidez, baina bai Inigo Simonek esan duena, eta honek no me jodas, esan dio, alaxe, eta beste behin, ireki egin zaio kaioa Jon Mari Ezkurrenari, ez dira ederrak izaten, joan den udan ere Iker Salaberriari hortxe, San Fermin torneoan, Lauterdiko San Fermin torneoan Barainainen jokatzen ari zela ireki egin zitzaion, Lauterdian jokatzen ari zela, orain Jon Mari Ezkurrenari bigarrenez, eta pena da, Berriozarko atzelaria sekulako uda osatzen ari baitzen beste behin ere,
ikeragarrizko joarekin, freskotasunarekin, konfiantzaz, eta kaioa irekitzearen ondorioz, orain ikusiko dugu, espero dugu esaten da ez, ahalik eta denbora gutxien izatea, baina horrelakoetan garrantzitsuena hori ongi osatzea izaten da, eta kantxara behin ongi osatuta ateratzea. Bestela alferrikako kontuak izaten dira, eta noski Jon Mari Ezkurrenak jada urteak badaramatza, profesionaletan profesionala da, eta badaki zer dagokion orain, kantxetatik apur bat aparte ibili, kaio hori ongi sendatu, eta gero pixkanaka berriro ere kantxara itzultzea, eta behin Mari Ezkurrena kantxara itzultzen denean, denok berriro poztuko gara, baina bitartean hemendik animoak bidaltzea besterik ez zaigu geratzen, animo Jon, ziur ongi itzuliko dela eta berriro ere bere maila emateko moduan, eta Zabala eta Zabaletarentzat beste txapel bat, aurtengo lehena bientzat udan, Zabala eta Zabaletarentzat, Zabalarentzat garrantzitsua, eskuko minez eta ibili da, udaren parte batean hortxe, baina orain behin osatuta, torneoan sartu eta torneoa irabazteak sekulako konfiantza emango dio Logroñoko aurrelariari, eta ea aurrerantzean nola aritzen den, urrutira joan gabe, gaur jokatu behar baitu. Landak jokatuko du, eta Elordik eta Landak Zabala eta Iztuetaren aurka jokatuko dute Masterseko partida, gaur arratsaldean Bastidan, horren analisia ere izango duzu hemen, noski arratsaldean, eta horixe, Jose Javier Zabaletarentzat ere garrantzitsua, Gasteizeko erregea da, Zabaleta, urte askotan irabazi du txapela, hau ez da izemagarrena izango den, eta hauxe, esan beharrekoa, Zorigaitzeko amaiera partidak, eta aipatu dugu moduan, espero dugu Jon Mari Ezkurrena azkar, ahalik eta azkarren baina batez ere ongi osatuta itzultzea kantxara. Gogoratu beraz, Zabalak eta Zabaletako 22, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 11 Gasteizen, Mari Ezkurrenak min hartu delako 18 eta 11koan partida bertan behera geratu da, eta nemestez Zabala eta Zabaleta maila nagusiko Andre Maria Zuria torneoko txapeldunak dira.